Como presidente de la Asociación de Consumidores Kontuz, que hemos realizado el proyecto conjunto de la grabación de los dos DVDs sobre la situación de la CAM y los trileros forales, decir que para que un sistema sea democrático, lo primero que tiene que haber es un consumo libre de la información. La democracia borbónica que nos han vendido durante 35 años es lo que antiguamente llamábamos censura, y esto es una censura en toda regla, edulcorada y muy bien envuelta, pero al fin y al cabo censura. Bai, bizi dugun egoera politiko honetan nik uste dut ateak ireki behar ditugula eta ateak ireki libre behar dugula. Hori da, besterik ez. Está empleando el gobierno para quitar todas las voces, hacer callar todas las voces de la disidencia, ¿no? Eta ireki aurrera. Dos consecuencias. Primera, esta emisora, esta idea es tan necesaria como el aire que respiramos. Sin esta no hubiese habido cosas de estas. Por otro lado, también como abogado jubilado, deciros que de la Constitución del 78 no se puede esperar nada de libertad de expresión. Nada más decir que esto es un eslabón más de la cadena de represión y de conquista de todas las situaciones diarias que venimos sufriendo desde hace 500 años este pueblo, pero que no cabe duda que nos hemos de saber otra vez organizar para volver a tener nuestros medios de comunicación en el aire. Herri hau ezin izango dute isilaraztea eta itxi dute ateak ireki, baina gure pertsonak eta gure konpromisoak ordez, ireki dute. Porque el movimiento social necesita medios como este para que sean nuestro altavoz. Recogía muy bien el sentir de mucha gente, en cantidad de cosas que otros medios de comunicación ignoran. Zuek atea irekita jarraitzea gustatuko litzaigukeelako kontatzen duzuenagatik ateak ireki aurrera. Ateak ireki aurrera zeren egiten duzuen lana guztiz beharrezkoa delako. Herri mugimenduak horrelako tresnak behar dituelako, ateak ireki aurrera. Kazetari gisa ere erreminta garrantzitsu bat galdu dugulako eta adierazpen askatasunaren aurkako urraketa oro gogor gaitzetsi behar delako. Atea ireki ez itxi. Ateak itxi, ateak itxi, komunikabideak itxi nahi dituzten momentu honetan, ateak ireki ditzagun, ateak irekirekin. Elkartasuna, ateak ireki. Contra un vergonzoso atentado a la libertad de expresión y libertad de información, ateak ireki aurrera. Porque muchas de las cosas que realizamos desde los movimientos sociales no serían visibles sin este medio, ateak ireki aurrera. Me encanta que haya medios de comunicación como este. Ateak ireki aurrera.